Kaixo, problema geometrikoa da. Marrastuta daukasun irudi honetan urdinduta dagoenaren azalera kalkulatu behar duzu. Irudia guzti simetrikoa da. 1, 2, 3 eta 4 simetria ardatz ditu. Esan bezala, horizontal bat, vertikal bat eta bi seilar, bi diagonalak ditu uztenak. Simetria ardatz horizontala eta vertikala hartuta, irudia 4 zati berdinetan banatuta geratzen da. Bakoitzean zati urdinaren azalera kalkulatzen badugu, bider 4 egingo genuke. Beraz, problema hau ebazteko bi estrategia erabiliko dugu batera. Alde batetik buruketa, beste buruketa txikiago batzutan zatitzea, eta beste alde batetik simetriak erabiltzea. Kuadrante honetara mugatuta egiazta dezakegu azalera hau eta azalere hau berdina direla. Eta hemen txuri geratzen dena berdea honen tamainokoa dela. Erradioak 10 zentimetro neurtzen du. Orduan, bat azalera izango da karratu txiki honen azalerari 5 berbi, zirkulo laurdena kentzea, hau da, zirkulo laurdena da zirkulo osoa 5 da erradioa, beraz, bider 5 karratu laurdena zati 2. Hori da abaten azalera. Abiren azalera, esan dugu abaten berdina dela. Eta berdearen azalera, A3 deitu duguna, 5 berbi, karratu osoaken, 2 aldiz abat dela. Ondorioz, A3ren azalera, 25, ken 2 aldiz, 25 ken 2 bider 25 zati 4 izango da. Eragiketak egiten baditugu zehaztasuna mantenduta, horrela geratuko da. Minus honek eragiten du bai honi, bai beste honi. Beraz, 2 bider espresio hau, negatibo bider negatibo positibo da, eta simplifikatuta 2 bider 25 zati 2 geratuko da. Beste alde batetik 25 ken 2 aldiz 25 daukagu. Orduan, 25 behin. Azalera berdearen tamaina balio zehatzean, hauxe da, zentimetro karratutan. Orduan, azalera urdinaren balio zehatza, hau izango da azalera, totala, 4 aldiz, azpiro azalera. Orduan, 50 pi, ken 100 zentimetro karratu. Hauxe da erantzuna. Birpasa dezagun egindakoa. Problema geometriko bat geniukan, simetria kontutan hartu ditugu, eta problema mugatu dugu kuadrante honetara. Kuadrante honetan azalera hau kalkulatu ondoren, bider 4 egin dugu eta eskatzen zitzaigun azalera osoa lortu dugu. Problema bere osotasunean hartuz gero beste erabatetan egin ahalko genuke. Irudian agertzen den azalera hau, azken finean, zirkuloaren azalera ken zati hau, eta zati hau, eta zati hau, eta zati hau izango da. Zergatik, barruko zati horiek, kanpoko horiek berdina direlako. Hemen konprobatu dugun bezalaxe. Beraz, zirkuloarena ken urdinduta dagoena
karratu osoaren azalera ken zirkuluarena da. Orduan, hurrengo urratsa. Parentesi hau kenduta, zirkulo eta zirkulo bi aldiz daukagu ken karratuaren azalera. Ondorioa, azalera totala da bi aldiz zirkuloarena radio bost da, orduan bi aldiz, pi bider bost berbi, eta horri karratuarena kenduko genioke, 10 karratu. Espresioa simplifikatuta, 50 pi ken 100. Eta unitatea, ze unitate? Zentimetro karratuak. Aurreko metodoekin lortu dugun emaitza berbera lortu dugu horrela. Bukatutzat emango dugu problema.